emon da bizikletari, luson hasi, omenaldilez, bake gintza zibilari, Gernika bake iria eida, akaso fama larregi, gaurkoan guk bai bihurtu dugu, elkartasunaren hiri. Unea, urteetan sortutako gizarte arrakalak elkarrekin sendatzeko unea. Orain presoen auziak konpontzeko unea da. Orain presoak. Es tiempo de desatar nudos. Ahora. Eta Picassok bi xafla garbetzari ekin dio. Sueño y mentira de Franco. Francoren ametsa eta gezurra. 18 eszena izango dira. Testu labur batekin. Umeen garrasiak, emakumeen garrasiak, txorien garrasiak, loreen garrasiak, abeen eta harrien garrasiak, adreiluen garrasiak, altzairien garrasiak, oheenak, aulkienak, gortinenak, edalontzienak. Bineta moduko batzuetan sartuta, munstro itxurako buruzagi baten balentriak kontatzen dira, estenaz, estena. Markak, Gernika, 1957. Ordura arte egiten nuena, egiten jarraitu ahal izango nuela. Aldizkarian kolaboratu, literatura idatzi, antzerki emanaldien kritikak, irrati libreetan kolaboratu, hitzaldiak eman, antzerkiaz, euskal rock musikaz, literaturaz, errefusiatu moduan. Zein oker nengoen. Nire apaingaririk ederrenak jantzita, gorputza bihurritu eta dantza sinezgaitzak burutuz, nire bertute eta trebetasun behinenak erabilita, lehen nintzen ura bera izaten jarraitzeko ahalegin handienak egingo nituen arren, ezerk ez zuen ekidingo nire desagerpena. Oraindik erbesteratu gabe nengoenean, ezin nigar nezakeen aurrerantzean ez nintzela nire buruaren jabe izango. Eta neurean nuena ere, hitzen bidez munduaz nuen ikuspegia eskaintzeko grina, pizkanaka, ezarian, galtzen hasiko nintzela. Hitzak urritzen hasiko zitzaizkidala, gardentzen, desagertu arte. Bideu gurutze bakoitzean hartuko nuen erabakiekin ongi lagunduta, gertaeren segida logikoak, eskuak literaturarako ezinduko zizkidan arte. Mikel Antza, Atzerri. Leku guztietan, elkarrekin lanean aritu bargea, benetan presoen etxeratze prozesua martxan jarri nahi baldin badegu, guztiok kalean elkarbizitza eraiki behar dugu, eta benetako gizartea, errespetu oinarritutako gizarte bat eraikitzeko, elkarrekintzan jardun behar dugu. Eta beraz, guztiei hemendik aurrera lanean jarraitzea, animo eta lortuko dugula. Azaltzen zen, atzetik beste 3, gero 7, eta azkenean 6 betorreko. Hiriaren bombardaketa 8 laurden gutxi arte luzatu zen. Eraso sistema beti berbera zen. Lehen bizi jendea metraiatu, gero lehergaiak bota, eta azkenik su bombak. Igual, hasieran bertan ekibokatu ginen. Mundura euskaldun sortzean. Gero, ez genuen independentzia eta iraultzaren burrukatik apartatzen jakin. Eman dezagun, esna kantu bat abestu genion gure aberriaren zehazka hutsari. Eta goiz batez, El Puerto de Santa Mariako gartzelan esnatu ginen. Zorionez edo zorigaitzez, anitze euskaldun ekibokatu ekarri ginduzten
Espainiako azken ipurdi honetan bizi edo hiltzera. Bizi, osta gainbizi gara. Estu, larri, ia mirariz. Eta bizitza ez da guretzat lehen zen bezalakoa, harrezkero egundo izango. Begirale uniformatuek ehortziko gaituzte zulorik urrin eta ilunenean. Idazkari ordainduek borratuko dituzte gure urratsak. Baina ekibokatuaren ohitura eta ausardiarekin zin egin dezakegu. Maite genituen gauzengatik erori ginen preso, baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Joseba Sarrionaindia, Kartzelako poema. Orain presoak gure oihua, bakegintzaren peskizan. Gure presoek ankerkeria lartzu dabelako jasan. Martza bat dala, manifa dala, hortze behar dugu izan, ta antolatu, ta parte hartu, ta parte hartzeko esan. Guztiok bultza egin behar dugu, etxera etorri daitezan.